Gogoan dut lehen egunura. Amaren eskutik nerbio askorekin indoan. Enekien leku berri hori nire etxea izango zenik. Hemen partekatzea, barre egitea eta elkarri laguntzea jolastea dela ikasi nuen. Animatzen eta haratago eramaten zaituzten irakasleak. Venga, guazen talde. Guztio baten. Klasean, galdetzen, pentsatzen eta entzuten ausartzea dela konturatu nintzen. Marcelino ezagutu nuen eta mundua fedez eta itxaropenez begiratzeko modu bat ere bai. Aurrera begiratzen ere ikasi nuen. Etorkizun posibleak imaginatzera. Teknologia erabiltzera nor naizen ahaztu gabe. Eta bidea aukeratzeko unea heldu zenean, enintzen bakarrik sentitu. Lagundu eta prestatu egin ninduten. Izan ere, maristak bizitzarako eta etorkizunari konfiantzaz begiratzen irakasten dizute. Beti hor egon den, eta beti egongo den familia da. Maristak Euskadi Fundazioa. Aukeratzen duzun familia.